Egunon guztioi, ongi etorria 2022ko Euskadiko Olinpiadatara. Aurten ospatuko ditugun kirol joko hauetan Euskal Herriko hainbat txokoetatik etorritako artistak izango ditugu parte hartzaile. Eman diezaiagun ongi etorria txalo bere batez. Belautzatik, tobatean etortzeko moduko hankarruze dituen saskibaloi jokalari trebea izanez ikudegi izkudun, beste nazionalen mailako tutelea. Txalo! Urrena, bikote paragabea dator, Beasaindik Donostiara eta Donostitik Beasainera bat indoren luze aritzen direna. Jormikel Benga etxean gorgiando, gorpuz ezkuntzako irakaslea bigarren urtez. Eta Maitane Martínez Telleria, musika irakasle berria. Ondoren, Natal Kastatoak, Artur Pauziketan parte hartuko duen gure neskamotza. Behin, García Bota, Berrobiko Eskola, eta maite mindu baituena. Txalo Zaparrada, Martin Manfranca Eskurrari, Elena Paldivari. Eta Tolosatu berriz, Irukote inauterizalea, gimnasio artistikoan Tolosati barrena, filigramak egiten zitunak. Gure artean ezaguna denun, Leire Iribarren, Iraola, Tita Irugarren mailako tutorea, Ibor Pandiola ere, aurrezkuntzako urtekoen gokiak eta pardelak aldatzen ibiliko dena, beste gauza askoren artean, eta Maite Calvo Núñez, English Teacher berria. Egin dezaiogun, eskolako itxasoa babetzen saiatuko dena, olatu guztiak gaindituz. Aditz, Baroiza Caballero, aurkulari eta heziketa bereziko lanetan arituko dena. Ondoren, bat kostaletik Donostiarra, eta bestean Letunberritik atletik zalea amorratua. Urrazkia naiz gainea, ikuslarri moldatzen direna, Leonean ere berea emango dutenak. Naroa berde baluena, logopeda, eta Monika García Martínez, artaldearen zuzendaria. Jarraian, Bidaiako zentorretik Ibarra zeharkatuz korrika bizia, berrerura datorkigun atleta bikaina.
Ainhoa Alperna Ostolaza, hezitzaile saltxera, eta aspaldi batean gurekin egona. Eta azkenik, herriak maite duen txoberra saltxera, antzerkilari ezaguna, munduetarik hartu gabe, hornik ateratzeko. Asmoa, etorri zaiguna. Alaina, Idomengo, Zabala, hor eskuetako horizailea. Eta ni, zer esan, beste urte batez, zuekin gogotsu adituko, Maria Estra, agur!